Hau da auzoakeko festa, ez? Urtero egiten dugun jaia da eta batez ere da jaia agenda aurkezteko. Orduan hemen dugu aurtengo jai agenda eta hau da jai batzordeko, Iruñako jai batzordeko dugun jai agenda da. Eta isladatu nahi dugu pizka bat, pues auzoz lan egiten duguna, ez? Hemen ekarri ditugu erraldoiak, gero izango dira dantzariak, joaldunak eta pizka bat pues isladatuz urtero egiten dugun lana. Beti bezala, pues, aipatuko genuke udaletxearekin ditugun arazoak eta trabak, ez? Esate baterako, pues, bueno, Mendillorrin 600 euroko iztuna jaso dute, Rotxapean debekatu dute paia bat egitea, bueno, joder, txantrean erraldoiak esan ziguten espaloietik joateko ezinezkoa dela eta hori, ez? Pues aipatuko nahi nuke nahi duguna da udalarekin elkar lan egitea, ez? Beste toki askotan pentsatzen dut Ansoainen edo Atarrabian udala pozik egongo zen holako, ez? Jendearekin lan egiten, pues Iruñan kontrakoa gelditzen da. Eta nahi duguna da auzoetan bizi. Auzoak bizi egotea eta auzoetan bizi. Eta bizi esaten dugunean da bizi. Ez bakarrik lo egiteko, baizik eta bizitzeko. Gure dendetan erosteko, disfrutatzeko gure auzoetaz eta festa egiteko gure auzoetan.